Duela 3.500.000 urte sortu zen lehen zelula lurrean. Ur sistema bateko erreakzio fisiko-kimikoetatik abiatuta, molekulak elkartzen hasi ziren. Planetaren lehen egitura bizia eratuz. Zelula. Izaki bizidun guztien unitate txikienetarikoa. Zuhaitzak, gizakiak, saguak, intsektuak, bakterioak eraikitzen ditu. Organismorik handiena eta baita txikiena ere. 1665ean, Robert Hukeek zelula bat ikusi al izan zuen lehen aldiz bere mikroskopioan. Kortxo baten zelulak ziren, eta Hukeek gela txiki bezala definitu zituen. Zelda niminoak. Horreatik, zelula deitu zituen. Imaginatzen duzue. 450 billion gela txiki gara. Gure bihotza, gure gogoa, gure gorputza osatzen dutenak. Sinestezina da, hainbat eta hainbat zelula, zelula bakar batetik etortzea. Mitosia, zelula eukariotak bikoizten dituen prozesua da. Baina zatitu aurretik, bere datu basea, DNA, mintz zelularraren barnean kopiatzen da. Eta horrela, bere informazio guztia hurrengo zelulara transmititzen da.
Joan eta etorriko bideak. Han hemenka entzufatzen diren kableak. Garuna izeneko sare elektriko bat eraikitzen dute. Entzun, hitzegin, jan, eta lo egiten dakigu gure nervio sisteman konektatutako kablei esker. On, off. Milaka bide zeharkatzen dituzten bidaiari azkarrak, neurotransmisoreak. Era guztietako informazioa bidaliz eta gure gorputzak behar bezala funtzionatzen du. Milioika mezuk bidaiatzen dute gure gorputz osoan, abiadura bizian gelditu gabe, ez da gure gorputza lotan dagoenean ere. Beira, beira, oraintxe bertan, burmuina bere gorputzak nola erreakzionatu behar duen eraikitzen ari da. Uzkurtu egiten da, paper simurtu bat bezala mugitzen da. Uste dut kanpoko estimuluren bat jaso duela, eta horrek, gorputzeko erreakzioren bat eragiten diola. Informazio fluzu konstantea da, norantzko bikoa, barrutik kanpora, kanpotik barrura, kanpoalde aldakorrarekin komunikatzen dena. Artu arnaza. Artu arnaza. Beste behin. Eutxi erritmoari. Ez gelditu. Arnastu. Oxigenoak zure zelulei energia ematen utzi. Gorputza mugitu. Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi.
hartu arnasa. One, two, one, two. Contract, relax, contract, relax. Arnastu, segi mugitzen, guazen. Segi, segi. Luzatu, makurtu. Luzatu, makurtu, luzatu, makurtu, luzatu, makurtu, hartu arnaza. Seireun muskulo baino gehiagok inguratzen gaituzte eta askotariko intentsitateetara mugitzeko aukera ematen digute. Muskulo sistema arduratzen da gorputz mugimendua sortzeaz. Ura gabe ezurdura geldiak izango ginateke. Lurreko ezein lekutara mugitzeko gaitasunik gabe.
salto egiteko, bultzatzeko, lusatzeko, biratzeko, korrika egiteko, ibiltzeko. Indarrak giharrek ematen digute. Muskulo zelulak oso luzeak dira, eta nerviosistemak hala agintzen dionean, uzkurtzeko propietatea dute. Bihotzak izan ezik. Honek, taupaka egiten du burmuinak agindu gabe.
Perone. Tibia. Húmero. Húmero. Fémur. Radio. Cúbito. Burú esur. Bular esur. Bular esur. Saietxak. Saietxak. Escápula. Clavícula. Vela un esur. Falange. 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 Calcaneo. Sacro. Coxis. Atlas esur. Axis esur. Atlas. Axis esur. Atlas esur. Axis esur. Tibia, perone, húmero, fémur, erradio, cúbito, burú esur, bular esur, saietxak, bular esur, burú esur, cúbito, erradio, fémur, húmero, perone, tibia, saietxak, escápula, clavícula, pelaun esur, falange, calcaneo, sacro, coxis, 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 sacro, falange, calcáneo, coxis, coxis, coxis. Perone. Tibia. Húmero. Húmero. Fémur. Erradio. Cúbito. Burú esur. Bular esur. Bular esur. Saietxak. Saietxak. Escápula. Clavícula. Vela un esur. Falange. Eta orain? Zer da guzti hau biltzen duena? Eta nik zein naiz, orain? Keratinozito bat naiz! Keratinozito zelula gara. Eta guk. Eutzen dugu. Ehuntzen dugu. Gorputzaren organorik handiena sortuz. Zein da gorputzeko organorik handiena? Azala. Azala. Gu azalaren zelula gara. Eta oso lotuta gaude gure artean, daukagulako proteina bat batzen gaituena. Eta azala dauka, goiko geruza eta azpiko geruza. Zein edakin nola ditzen den, goiko geruza. Epi? Epi dermisa. Eta azpikoa? Dermisa. Eta azala, dago denbora guztian, berritzen. Berritzen. Zelula berriak sortzen ditu, eta azarrak, kanporatzen ditu. Zelula berriak jaiotzen dira, eta zelula azarrak hil. Horregatik daukagu beti, azala horren
diz dira txu, legun, malgu, begira nola da malgua, elastikoa da, elastikoa da, eta arna sartzen du, bai, azalak arna sartzen du, zulotxoa ditu edako, zulotxoa ditu, kanpotik sustantzia barrura sartzeko, eta barrutik sustantziak kanpora ateratzeko. Baina ez da edozen gauza sartzen, eta edozen gauza ateratzen. Gauza batzuk bat, beza batzuk ez. Frontera bat bezala, muga bat bezala. Eta ez dago, gure gorputz osoa inguratzeko.